Bedia oinez ezagutzen. Bedia, zorionaren abia. Ibilian entzungo dugu gaur, txorionaren kantua. Txepetx, papargorri, zozo, okil, zein bustanikara. Bedia, zorionaren abia data. Herriko plazatik urten, bideko etxe igaro, eta Mugartatza auzotik ibiliko gara. San Lorenzo, Txorroaga, Belaustegi eta Teileri ibili ostean, Usansolotik itzuliko gara. Astui edo Erosotik bueltan. Kukuak ez aldeuzku makur joko. Bedia, Arratiako herri txiki txukun bat da. 1000 biztanle ingurukoa. Oraintzur arte, hemengo etxeak auzoetan sakabanatuta ekozan. Azken aldian ostera, etxe bizitzak ugaritu egin dira, bideko etxe eta Elexalden, eta gaur egun herri barrua be eginda dago. Hemen ez dago txepetxentzako lekurik, kale usoka katientzako baino ez. Lehen, etxeak gehien bat, baserriak ziran. Barrienak ostera, pixuak eta etxe atosatuak dira. Txalet solte batzu ez gainera. Plazea da herriaren bihotza. Herriko zelaiko antzoki zabal honetan bizititugu gure posorduak eta minorduak. Gure bizitzako antzokian, zoriak izendatuko deusku zer antzestu. Hementxe daukagu, udaletxea, eleizea, kanposantu zaharra, eskolea, osasun zerbitzuak, hezkuntzakoak, aurreskolea eta liburutegia, postabulegoa eta bankua. Han, sakuzerra eleizpean. Eleizearen aurrez aurre, udaletxea dago. Beti egon da hor, herriko tabernea eta bolatokia alboan ebazala. Baina, 20. mendeko gerra zibilean ondatuta gero, barria egin eben. Bitarte horretan, plazako etxe honetan egon zan udaletxea. Lehenengo batzokia eta medikuaren etxea be, hortxe gogoratzen dabe herritar askok. Medikuaren konsultea eta botikea be, plazako etxetxu baten dagoz, alboan abadetxea dabela. Elexalde bea da lehengo bakarra, gainerakoak gerra ostekoak dira. Jandoniz kaleak, han egondako baserria dakarskuko gora. Jandoniz, Jandonez, Jandoze izenakaz dokumentatzen dana. Plazatik urtekeran, Gerex eta izeneko etxearen ondotik pasau, eta aurreratxoago bideko etxea auzunera helduko gara. Kerixa lapurren egin barik. Kamino nagusiaren alde bietan, baserri etxe ederrak eta aspaldikoak dagoz gaur egun be. Bideko etxe, Beazko etxe, Ealo, Igalo. 20. mendean, garai desbardinetan, dendak eta tabernak egon izan dira bertan. Bideko etxe izena bera, Bediako etxe berbearen aldaera dala esan lei. Horrek erakutziko leuke, gune horrek herrian izan dauan itzala. Gauontzaren ulua entzuten da ondino. Urrengo biribilean, Mugartatzarako bidea hartuko dugu. Aurrez aurre, kanposantua daukagu. Baina horrez dugu mosoloaren estulipen zungura. Mosoloa kanposantuan itxi eta guk eskerrera eginda, tartetxu bat hartuko dugu San Lorenzo ermitea ikusteko. Abuztuan egiten da hemen jai. Gaur egun, pabelloi artean eskutuan dago, baina lehen, aurrean, ares duiet derra eukala gogoratzen dabe auzokoek. Hemen egun ziren arbola, garatxak. Asko. Da gero itezan erremerie, Salonzo egunean, da biamonean animena. Da gero errepetzinoa, 3 biderrez. Da etorte ziren, ona taberneruek, arrandean da, Juanillo, da jentea beskari ikaz da ingurukaz. Etorte zan, maletakaz da beskari egune pasetan. Almeko mezia egiteko ekarte hori elixati, horgak aktuian nuet. Da, Aizea joten dian nuen bezan. Da, abadeak ekarritik inozen.
edo larreti, edo zera, eta pageu bietzena, zera. Larreko abadeak, bezkari mote egin zuen. Da, ganera, pageu. Jai alaiak egiten ziran San Lorentzoetan. Karrozak, kastoprobak. Gure astoak zueneko mandoari baiez. Ermita ondoko baserria, mugartatza da. Berak emoten deutzo izena auzoari. Bidean aurrera, Zozomoko horia txortxorka dugula. Txorroak baserriaren paretik joan da, barriro ezkerrera egingo dugu urtenaldia. Belaustegira. Bitu, hemen dana izin zelen, labreo itezan. Bai garie, bai hartoa, beagaz, da labreu ganadu gazeitezan makinitu edo lehenango areakaz, gero karrakakaz, da gero aizizizan tratora, pea tratorak etorri direz gero. Lehenau biltezan ez nahu zutena. Barea, karrakea, txilindroia, narra, da ganadue, behiek busterrien. Eiten gindun, garie, patatea, hartoa eta babea, bai sekulebederra ganaduentzako edo bai alfafea ganaduentzako. Zeiztezan dana labreu. Oin dana daulanda, bai alen dana egotezan labreta. Ez larritu, hemen gobela zaharrak ez daukie karrankala karriketa. Etxe multzo honetan, baserriak, ostantzeko etxeak, ganadukortak eta soloak topoko duguz. Hemen, arranotza da nagusi. Tellerirako bidean, ardi, hauntz eta landalarreek argi erakusten deuskue baserri auzo honen nortasuna. Auzune osoari, telleri esan arren, etxe bakotxak bere izena dauka. Ondategi, telleri barri, eta etxearen izenetik esaten jake bertan bizi dira nahi be. Bide honek Usansolora eroango gaitu. Laster, Gorozibaira urtengo dugu, etxe artetik igarota errepidea zeharkatu eta beste galdetik bediarantz bueltetako. Hemendik aurrera aukera bi daukaguz. Biak errekaren ondotik, baina alde banatatik. Bedia eta Usansolo, leku basotik datorren errekatsuak banatzen dauz. Ura da muga. Ara heltzeko, Ibaizabal errekea zubigainetik zeharkatu eta Umaraneko etxeen ondotik sartuko gara. Berehala agertuko jaku errekatsua. Hori be, ganetik igaro, eta hemendik aurrera, errekabazterretik, gerizpetan, txorien txirripititxiopean joango gara. Errotabarri, hemendixik ikusiko dugu ondoen. Ura badabil, errotarria badabil, baina balizko erroteak urunik ez. Gerotsuago, Garibaiko etxea igaroko dugu, trenbidea zeharkatu, eta mendizur txikerra etxe ondotik, Erosora helduko gara. Gerizpetako bidearen ostean, agirira etorriko gara. Erosoko landak, etxe barriak eta herriko zaharrenetakoak begi biztan ditugula. Erosok eta Ugartek auzo bakarra egiten dabe gaur egun, eta oinez ibilteko leku ederrik inon bada hementxe. Utxarain, saukutza edo ereñorantza jo ezkero. Gu kostera, barroetarantza hartu, trenbidea igaro eta Asteitzako zubia gurutzatu behar dugu. Asteitzako argazki zaharrak ikusita, begi biztan dago zelan aldatu dan ingurua. Palazioa ondino bertan dago, baserri batzuk bebai, baina ez danak. Nik esetu duaz hemen, estartako etxea, da hori bestea, gero hau eperrena, gero hor txominona, palazio, da upiona. Beste guzti tirez barriek. Horixe da aukeretako bat, baina beste bat bebadago, Usansoloko biribilgunearen ondoan hasita eta errekearen beste aldetik. Oraingoan, errepidea goian eta errekea behean dogula joango gara, aspaldian Arratiako tranbia igaroten zan bidetik hain zuzen. Tranbia zenetik Bilbora, da hemen
Bedian zertzea zen, bat paradea hor bidikutzen, beste bat koteten txokolateria, atinangola, da gero bestea mendietan, beste paradea. Mutikoak zurrekoten ziran tranbian noz pasauko. Ordu bat eteretako tranbiek, ekarteuen bagoia remolko bat. Lan etorte zan, zean egite, emetik horratzako dendatako frutek eta zerak. Nago mutikoak hemen eta igoten gontzen tranbieri, bagoiari naranja bat edo, sagar bat edo, zer betik etzen gontzen. Lehenengo, errotabarri. Gero, Astui etxemoltzoaren ondotik jarraituko dugu, ariketa Asteitzako bideagaz bat egin arte. Hortik, aitearen baten gara herriko plazan. Batetik, naiz bestetik joan, zorionagaz egingo dugu Tupust. Bidean lagun zaharrak agurtzeko eta barriak egiteko aukerea izan dugu. Herria, lagunez lagun egindako lagun artea data. Gaur, kukuak eder jo deusku.